Kaixo kuadrilla, ezagutzen duzue ametsen basoaren istorioa? Ba, entzun. Seguro gustatuko zaizu eta. Amets zoragarriak aurkitzen zituzten aurrek ametsen basoan. Zuhaitzen adarretara igo, urrezko adar bat hartu, eta aski zuten orri ameslari bat ukitzea. Orduan, zuhaitzetako orri ameslari guztiak mugitu egiten ziren. Eta era miresgarrian itxura aldatu. Gorri urdin, hori beltz, berde arroxa, lila laranja eta ametsetan hasten ziren. Karamelezko marrubiak hasten ziren lorategietan. Haizeak sekretua kontatzen zizkion entzun nahi zituenari. Ardiatakoa lagunak zirena. Perrekikoak aterkien tamilekoak zirena. Ametsak beharrezkoak direnez, leku guztietako aurrak joaten ziren basora. Hain zen liluragarria, hain miresgarria. Parekorik ez eukan, ta aurrak irrikan egoten ziren basora joan eta amesten hasteko. Zoritxarrez, egun batean, sua piztu zen ametsen basoan. Eta aurrak saiatu ziren ahalik eta azkarren itzaltzen. Baina sua agudo indartu zen, eta alferrikakoak izan ziren ahalegin guztiak. Suhiltzaileak ere bertaratu ziren sua itzaltzera. Baina ezin izan zuten ezertxo ere egin. Basoa hainbeste errezen, hainbeste suntxitu. Ezen ametsen basoa bihurtu baitzen baso mortu. Hau da, ametsi gabeko leku bakartia. Ez orri ameslari, ez urrezko adar eta ez ezer. Ura hondamendia. Zuhaitzek hartu zuten ezur beltz beldurgarrien itxura. Basoa amets gaiztoz betez. Zuhaitzak ez ziren oinez ibiltzen. Euritantek ez duten musikarik joten. Txoriek ez zituzten airean letrak marrazten. Gizakiak ez zuten txoriekin hitz egiten. Orri erreak benetan ziren lehorrak, ametsigabeak, eta aurrak tristetu egin ziren. Zorionez, andereño agertu zen. Baso mortuan sartu, ta adarretan begira egon zen, ia orri ameslariren bat aukitzen ote zuen. Nola aurkitu ordea? Zuhaitzak erreta ageri ziren. Ezur beltzak izango balira bezala, eta orduan andereño basoan barneratu zen, harik eta urrezko luma bat aurkitu zuen arte. Adar errei begira, pentsatu zuen, zerbait egin beharko dut, aurrak ezin ditut utzi ametsi gabe. Hala, aurrengana joan eta zera proposatu zien, orri ameslariak sortzea. Orri ameslariak sortu, baina nola andereño? Andereñok halaxe argitu zien. Ametsaren begiak esnatuz. Eta nola esnatzen dira ametsaren begiak, andereño? Andereñok irribarrez erantzun zien. Bada, zuen irudimena piztuz. Eta orri zuriak banatu zizkien. Eta orri zuriekin batera urrezko luma erakutsi zien. Aurrek luma eskuetan ametsaren begiak esnatu eta hasi ziren ametsak idazten, orri zurietan. Haze festa, haze ametsak, ehunka amets, pila bat amets, aurrain bat amets. Eta andereñok esan zien, ederki, ametsak esnatu dituzue, zoragarri, oso ondo, orain, ametsak jaso eta zintzilikatuko ditugu baso errearen adarretan. Zer iruditzen? Horrela, baso errea izango da berriro ametsen baso zoragarria. Eta aur batek esan zion andereñori,
Eta zergatik ez ditugu liburu batean ere zintzilikatzen? Horrela, pertsonalduek ere amets egingo dute. Haze ideia, bikaina! Eta halaxe egin zuten, baso errearen adarretan ez ezik, liburu batean ere zintzilikatu zituzten orri ameslariak. Gorri urdinak, hori beltzak, berde arroxak, lila laranjak, eta izena ipini zioten liburuari. Ametsen basoa. Nere ametsa orain da, familia guztia etxe batean bizitzen. Aiton amonak, lehengusuak, izeba osabak, anaiarrebak eta guzti. Nere ametsetako bada, orain koronavirusa jutea.